Kaixo, Arbeltxo bidez, saiatuko gea argitzen Realak eta PSG-ek beraien artean jokatuko duten partidaren gako batzuk ematen edo behintzat argibide batzuk ba, jakiteko biek nola jokatzen duten eta bere partida nola espero dugun izatea. Naiz eta Imanolek azkeneko asteetan froga ezberdinak egin dituen eta azkenean sistema ere aldatu egin duen, batez ere Zeltaren aurka ikusi genuen, nik uste eta partida honetarako 4-3-3koa erabiliko duena, gainena kontuan izan da PSG-ek ere bai horrelako sistema bat erabiliko duela. Azkenean, sistema ispiluak erabiliko dituzte biek, baina gauza bat da, zen olako sistema erabiliko duten hasieran edo marrazkia nola izango dan, baina gero piezak jokalariak nola kokatuko diren. Hemen ikusten dugu gorria izango dela PSG, baina egiten dutela normalean da, 4-3-3 batetik hasita, hemen bere eskuin egala barrutik sartzen duten, orain hain modan dagoen mugimendu hori, eta hiru jokalari erabiltzen dituzte atzetik ateratzeko. Horrelako kokatuta azkenean, 3-4-3 batean bihurtzen da, eta zelai erdian bi altuera dituzte. Aipatu egun bezala, bere balo irteera egiteko PSG-ek normalean erabiltzen du 3-4-3 batekoa. Azkenean, aipatu dugun bezala, bere eskuin egala barrutik sartzen du, bi altuera erabiltzen ditu zelai erdian, eta horrek Realak behartuko du. Nola bait, azkenean bere marka ohikoak mugitzera. Nire susmoa da, Imanolek bere proba edo bere froga egin zuela Gironen aurka, azkenean bi taldeek ez dira berdintsuak, baina bai erabiltzen dute sistema berdina edo behintzat piezak modu berdinean kokatzen dituzte. Gironak ere bai 3-4-3koa erabiltzen du, egia da bere erasoko hegalek normalean oinean nahi dutela jasotzea baloia eta kasu honetan PSG-ek espazioak oso ondo menderatzen ditu, baina azkenean piezen kokapena berdintsua da. Zertara bai hartuko du Realak? Azkenean, bilatuko du nolabait bere markak parekatzea. Eta horrek suposatuko du azkenean hemen pare-pare kolokatzen baldin badia zelai erdian, Zubeldia seguraski hemen eskuin zentral gisa kokatuko dena, behartuko duela azkenean bere zelai erdira ateratzea pixka bat, hemen seguraski Zer Emery gaztea kokatuko da, azkenean oso jokalari gaztea da, baino lerro artean oso ondo mugitzen dana, eta horre bira egin daitekena, eta behartuko du Zubeldia pixka bat ateratzea, eta Lenormand Mbapperekin gelditzea. Zerekin ibili behar du kontuz Realak partido honetan? Ba, batez ere bere galetan buruz buruko hiek ez sortzea bilatu beharko du. Hemen, seguraski Dembele eskuine galorretan espero dugu, hemen galan ariko da berarekin, eta beste erreian Barkola edo Kolo Muani. Biak oso jokalari ezberdinak dira. Barkola ikusten dugu normalean kanpoko erreian bilatzen duela aurrera egitea, eta Kolo Muaniren perfila ezberdina da, ze azkenean naiz eta hegalean jokatu azkeneko hilabetean aurrelari bat da. Beraz, hemen pixka bat itxiagoa egotea bilatuko du, eta agian hemen mugimendu horrelakoak egingo ditu Zer Emerik. Hauxe eraso posizionalari dagokionez, zerekin ibili behar duadi ere bai Realak, azkenean transizioa kontraeraso hori badakigu PSG-ek oso indartsua dan taldea dela, batez ere eraso horretan, ez da? Hemen agertzen da ipatu dugun bezala Dembele azkeneko hilabetean aritu dana aurrelari lanak egiten, falso 9 deituriko horren batez ere lana betetzen. Hemen batez ere arriskua da berak bira egitea, azkenean baliatuz Realak bere irteera momentuetan baloia duenean, bere defentsa lerroa oso aurreratua izango duela eta hemen galerak sortzen baldin badia, arriskua da Mbappek jasotzea eta batez ere hemen konexio egitea kanpoko jokalariekin eta transizio kontraeraso bat sortzea. Eta zer baliatu dezake Realak partida irabazteko? Azkenean, aipatu egun bezala, PSG-ek 4 jokalari hemen barruan erabiltzen ditu, baina ikusten duguna da, zatitzen dan edo joera hori duen talde bat da, normalean 6 jokalari erabiltzen ditu bere erasoan, eta bakarrik 4 gelditzen dira atzeko partean, 3 zentralak edo 3 zentral moduan erabiltzen dituen jokalariak, eta euskarria. Eta azkenean hemen batez ere euskarriaren alboan leku asko sortuko da, taldea zatituko da, eta Realak hemen erasotzeko eta batez ere Merino
eta Braix adibidez edo Zubimendi beste altuera batean aurkitzen baldin badu Merino edo Braix sektore berdinean aurkitzen baldin baditu hemen kontraeraso analitzeko eta baita kanpoko erreietan ze azkenean jokalari bakarra izango du PSG-ek alboetan hor baliatu ezak errealak aurrera egiteko eta kontraerasoan oso azkar ateratzeko kopuru nagusitasunean.